Kaixo artistak, zelan goaz letrekin? Beno, hementxe dugu letra. Ikusten duzue? Ezagutzen duzue letra? Bada, letrak ematen du arku handi batena. Eta zein da erabiliko dugun adibidea? Animalia bat, azenario zalea dena. Eta hortxe ermuan, bai Bizkaia eta Gipuzkoa artean dagoen menditzoa. Bai, zeintzuk dira bi hitz hauek? Untxia eta Urko mendia. Agian lagun baten bat daukazu Urko deitzen dena. Eba, nola idazten da U izkia? Gora? Bera arku bat eginda gora eta berriro bera bustana osatuta. Eta U handia? Ularria nola osatzen da? Bera arku bat eginda berriro gora joateko. Eta hementxe beste adibide batzuk ditugu. Laguntxoa ez da, Unai, boing, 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 kangurua, Ozeania kontinentean dagoena, ez da, Australian. Gero paiazok erabiltzen dugun sudurra, katxiporretaz. Eta Gipuzkoan dagoen ibaia, Urola ibaia. Baina hementxe beste lau ditugu, ez asmatu zeintzuk diren? Pizka bat pausatu eta saiatu pentsatzen. Hauek dira, upela, urpekontzia, urtzintza, eta oraintxe bertan ez naiz gogoratzen nola esaten den hau. Txuleta ikusiko dugu? Ea ba, txuleta. Ez dago txuletarik, agur. Eta hementxe beste batzuk, uartea, ureztaontzia, musutxo bat daukat, eta iria, bai? Jo, eske nik honi kutxa edo altxorra deitzen diot, zer beste hitz izango da, ai ama. Eta zer falta zaigu, ipuina. Begiratu nortzuk diren protagonistak, non dauden. Kukulumuxu, kukulumiku, barikuan bariku, euritan blai bitriku. Batak ez dul, besteak doministiku. Kukumiku, euritan blai, bitriku. Zelan, lastana, hobeto horrela? Uizkia hobeto ulertzen duzu? Beraz, gogoratu, otsoak egiten duen soinua. Eta agian, txakurra. Uizkia nola esaten den, gogoratzeko. Beste bat arte.